Garizkinetan aurkitzen dira gure arteko ez ezagunak. Nauzu ezagutzen Arai horiek joan ziren Nire buruko laberinto baten Eta orain lotutan nago jada Ene garputzeko kateak Nire buruak jarriak dira. Artu zazu nire liburua Artu bai dator nire dolua Merezi, dena zoik aldu merezi Ez nazazu ondotik antzi Zure beharra dut ez besterik Ez ezagunen begirante Kontsumitu gaituzte Ez gaitzazu eutzi arren Ziak gontzaren zaltzen Garizkinetan aurkitzen dira Gure arteko ez ezagunak Ez ezagunen begirante Kontsumitu gaituzte Ez gaitzazu eutzi Ziak aguantan itzaltzen Ederra izango den Esan ziguten Atera baino lehen Itxuan Bilatzen Galdu zintudan Zoruan Zure atzetik nabil ni Zure atzetik nabil ni Nabil ni Nabil ni Nabil ni Nabil ni Arrizta zuloz Josita Bide beltzetan Aurrera, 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 aurrera Ta ez zaitut inondik ikusi
Eu. Gabon, Gabon. zemo gutzate, o... Ondo. Tripa beteta. Pentsago kai bajanda. Erki. Ordu kritikoetan jartzezu. Bai, eiz esan ez ordu igonena, hori konstiente nahi, baina, klaro, dek guretzat ez ordu igonena, baina, baten bat aldi mazio bere etxin, hori, afase etxen, o afase jaten, o, bueno, ez ordu txar-txarrare, ez? Lehen amarretan azten etxean, da hori ja behan, hori ja, igual behin, ordua tarte luzaute eta hori ja ezin. Bai, luze. Ba, bueno. ¿Te guztua, nervioso, osea, goukin, o zertza beta? Bueno, pixa nervioso. Baina... Ez gabeituta. Eta gaina gauza teknologiko asko inguruan, zaita ba. Bueno, zue pentsa azkenien, bueno, pixket itzen ningo jau, gauza ezberdinetik, eixen badatxe zuen taldeatik, eta, bueno, gauza askoatik itzengo jau, lehen esan dezue elkarrezketan bateo ikusi dezuela, orduan, bueno, bakizue gauzak nondik. Lehenengo hauzi eskauko izutenaek, normalin beti, azten hauk galdera batekin, baina gaur beste batekin hasiko nauk. Ze etiketa o nola definigo zenukete zuen estilu? Ni baina itxean, hostia, gauza asko ziok, ez? Ba, justo galdegoen egon iguala Jurgiri. Grabo genunean diskua. A ber, bere ustez estilo esan, eta hola. Teknikoa, Ozen estudiozeko bai. Jurgiri. Eta esan zigun, diskua grauta geho, argi jokiko genula estilua, o no? Eta, guan ikusten ez dakaula... Osea, baina, esan zigun, pixka, no sé, metal. Nik inen inguruko galdetzi bat satiot hard rock talde da, gara. Hard rock. Bai, bueno, gitarra nahiko pixutxua dira, dropen afinauta, baina ez da gau hola eserre definiuta, eta gaina guen kanta berriak egiten, da ez da zerikusikan aurreko diskoko kantakin, ez? Bai. Beste gitarra mota batzuk, beste ritmo mota batzuk, orduan, zuz esatezu, zeztete da horia. Bueno, nik esagonean hori notau ditxatela, eske, bueno, gero, influentzitxare gero sartuko batzuk, baina alde batetik, eske azkenin berritxarrak zein eztik influentzia Euskal Herri mailan, ez? Irutzizik badaola melodiko toke hori bezala, eta gero zu esan deuztena, adibidez, zugabe ere hor amaierako riff hori, riff oso metalcore erue, otzea nola esan, oso hardcore... Jendeak esatu nahiko ritmo, melodi... Harmonia o melodia arabe. Hori metalan beste zeatakoa, frigio bat, frigio dominante bat, arabe toke hori daukeen zea horiek erabiltzi ere nahiko metal zeaek. Baina gero, basauek toke popero bat, o popero edo suabi, otzaiat nola otzein. Bai, hotza melodiko ere, bai. Horiek. Baina, bueno, interesante ziok, esan berra zauat nik, zuek maketa lehiaketan atxuz-atxuztetela, okerraz ban atxiok, aurreko maketa lehiaketan. Bueno, gure taldi ezuan pasau, baina behintzet posa mantzian, basoala rock pixket, edo basoala musika interesante pixket, eta ja hor... Kaba, netzan pasau. Kaba, zer hostia pasoko, kaba, tío, keba. Anker da... Anker ez, tío, anker bat nik... Anker bat egin ikuste mez iziala, baina bueno, eske hori orkero sartu bat. Metalakin etzio gerrasa, Metalakin etzio gina jute. Anker direktuan sumaian zuzenean ikusi nizkian, da esatenean, hauek, hostia, oso ona. Jo. Zueiz dizu bandi baina, seguru. Bueno, guk zehoz etxe jau, aina honak etzake gatu, Anker direktun oso guapo ziok. Bai, esan bai. Bueno, a ver, Gaztean asuntuak inda, jauzitza egun Twitterreno idatzi guan zea, justo diskua atea berri, eta txantzan pixkat igual kanpotik etorri zan lehenengo komentai, bastante ilusi egin zigun, ostia, gitarrizketakoak jarri bikau hiri, no seke, ez dakit jarri guan, baina guan txeran akoratzen. Ena akoratzen neure, baina bai nik, kantu dana gatxun nitxean, da, más o menos nire iritzi xemanean, ez, ber, hori, eta, jarri niala, hori, interesanten eta hue, Etxun berko nian ze etiketa jarri nitxoan, baina eta gaina guztiat, etxaiat, akaleia izen lehikek, akaleia idatzi ziala, esan ziala, hau ez sumaiakoa, eta baina hauek gitarrizketa emertzat.
Kalea jarri zen, ni ezautze ditut, esango hiet, eta nik irakurri nian, baina nik Twitter anonimoa zikat. Baina alare erantzun nian. Bai? Ez. Bai, baina... Nola anonimoan... Zer daue, kandaue daukek? Txikit. Izen aleman bat txika jarreta. Vale. Ez da gazen ikusi. Bueno, azken... Ez imaz, ba, ilusioa intzigula, eta... Ja. Azken nike klasikoa tire, nia des Instagramen ikusi nian aurrego gote, seguir, otzak zeinek segiu diken zein, baina ebeldik, ben ja segiu eta aurrea. Pepitiko, eski, bueno, baki uste Twitchen txata da hola ez, eta, bueno, gabonak emazuzkau potrozorri, gabon, loko gezateik haupa bikabi, eta mundillo geita batek, esate ziok, hemen ziok tipo bat, Pepitiko 23, izena, bueno, 27. Yo no entender nada, ¿qué idioma es? Euskeratik arago, sí, gaudek Zumaiarra eta Askotiarren arteko mezkla bat. Eta Zumaiar... Esan. Euskaldun berriak, ez da egit nahiko lan eukiko, hau lertzeko. Batzuk igual, bai. Bueno... Daneti zio. Zumaiarra errexak ulertzeko, Askoitiarrakin alde dauta. Ja. Izango nike errexoa. Izenegi. Hori, Zumaiarra ipaude ala, onja bai ingo izuet beti jaten galderia. Pisket zeuen burua aurkeztu, eta musikekin zer latzixo daukezten, edo noiztik azizaten hotzen, edo, bueno, piskat zeue kontatu nahi duzuen. Hori. Asi, lehenu, asintzan. Bueno, ni Alberto naiz, bikadiko gitarrista, eta ni hasi ninduan, enitxok hasita txikitatik, eta hola, 17 urtekin edo. Eta hasi ninduan pixka, amitiko hitzeitekela lagunan artian, eta venga, talde bat ingo jau, no seke, banatzeitu rolak, eta gitarra tokau ez, igual nik aukera unean, oian okak horretzen. Pixkat horregatik hasi ninduan gitarra mundioan sartzen. Eta lehenotik ikutta banitxakan, amitiko azta izela jotzen da, soriona zuri derrepente etzekian nola, no seke. Eta hoixen, ere ikasketako ez dela izan ditu, musika eskolan pare bat urte, eta gauza gutxi, bai, hoixen, 10 bat urte edo jotzen, da, no se, hola xe, bai. Ni nire partetik, nire izena Man Espuru da, naiz bikabiko, gitarrista eta abeslaia. Eta ni hasi nintzen karrerako bigarrengo urtean, demo eginak galako, interesan egan gitarra betian egan deitu izan zin atentzio hori, eta hasi nintzen arrebakin bat erosin nuen erdizka akustika bat, Tomaneko merkeoietako bat, mandikan bakatena. Hasi nintzen akustikakin kantak ikasten nire kontura, era autodidakta baten, eta akustika jotzen nintzen, eukinun geho estankazio bat ola, 3 urte ola gitarra iakuturez. Eta Zumaian bertxio hau aitea, tian behin, hor izkeni ziren agar nahi nuen Fiakras jo, guen dela 2 urte. Fiakras agar nahi nuen jo, da lehenengo aldia izango zen gitarra elektriko bat hartzeuna, hor guen dela 2 urte lehenengo aldiz gitarra elektriko bat jotzen hasi nintzen, osaba ikendu nion, eta ikutu nunean, deskurri nuen orduko mundu hori, ja ez dut utzi, eta hemen segitzeu. Akustika batetik edozein beste gitarra eta pasatzi beti dela, hostia. Zentzaizu hori izenua, baino... Ez que beste munduak. Soinu aldetik handa matexikean askatasun baridade hori... Jotzeko errestasun ere bai, eta akustika batek, pejila batekin bietza horla, berde, elektrikan, bueno... Hor demostrago, hemen dela... Azte burontan azken hostialian, pasan hostialian euki genuen akustikoa kontzertua Zumaian da. Gure lehenengo akustikoa bikabekin, bilo jo genuen. Penagarria. Benetan. Entre nervi, bestia, no seke, fua. Bestio, ja astuta, ja gitarra bestia... Indarra inberdek. Indarra azpenderdek. Jo, anekdota bezala, nire ikasle batek, zera jotzezian, akustika, elektrika bat oparitu zioten gabonetan gurasuek, da, tipa etorri ban, da, klaro, igual, kinta bat jotzen azte ban, da, ja, hainbeste hoitute ziok zapaltzea, baina muerte, jata mitiko, erdibendine etxezian jotzeak ordu, no, hostia, ze indertza huego negi.
toloko esateik akustiko espektakulo. Espektakulo ona o txarra, zan nahi du, baina espektakulo esateik. Hala izan. Ez que azkenean... Bai. Esaten izan, Manoi, nik uste ditudan aurretik josienak eta gero, ohituta zebela akustikoak inda, Claro. más tacto, suabio jotze ziren, eta karo, Manutani azte ginduan jotzen hor, y unos golpes de... Bai. Ez, aurretik akaleiak da josien, claro, bere pianoa egin, bere kriston makina, Kriston makina, beste hiru jasien oso ondo. Eta gu, bueno, juginduan da, oso ondo, laguna baitu, ondo pasazien, zantzien, espektakulo. Bai. Baina, zingo nagoen nire betiko galderakin, zaiat, agizuen hiru atal bezala jetxeat, eta, bueno, lehenengo atal bate pixkat kompozizioa buruz itzingo jau, gero bigarren atal baten teknikagan sartuko batzuk, teknikatan, eta bar, eta gero ja, azkeneko atal baten, pixkat, gusto pertsonalak, eta aztixe mate baldimaziu, euskal musikin egoerie, eta, bueno, eozein momentuten zegoz esan nahi baldimazu ere, libre zeate, ez? En plan, hau, nik más o menos gioi bat etxea, baina ez da bertan beti. Orduan, kompozizion sartze aldea, prozesu nola izetek, eta pixket galderi zehazteko, etxeko lan asko ziok, lokaleko lan asko ziok, nola hartetze dibe kantak? Guain, ja urte bete baino gehiago goazela alkarrekin ensaiatzen, nik uste dakigula, bintzat, gure uste sobeto funtzionatzeu txetikan lanak inda eraman da. Bai, Norbeako, nik, Alberto, Txorita Brote, diala, bateia da. Txorita Brote? Txorita Brote, bai. Danian ikusiko Unai, Lina Sasoro, Inigo, ez, Txorita Brote. Eta txetik eramateiu, nik, kasuan etxean kubase zikat, grabatzizkeat nire ideiak eta bestiak, eta hauei bihatzizkeat proposamen bezala, gustatze baia lokalian lantzeiteu, noski aldaketak eta bakoitza hori instrumentua da zikak. Piskatola, bai. Labur bildu zoixe, normalian Manuk ekartze ditu ideia gehienak, eta ja entzun da jute gara igual lokaleat, eta lokalian, ez da, detailetxuak edo zehau, eta askotan gehatze zean ensaioan, ez dakizula segin, osea, esate dauna da, etxian ingo deu, pentsa bingo deu, da... Ze momentuan oso zaila izatea lokalian... Oso zaila. Zoze sortu alda, baina... Ni gaina, pasatzen zatek, kanta batekin nahi gaitu da, ostia, baina hemen auta berdik da, ja, eske. Nik buruan basikat ideia esateat, bai, basik izen nahi date, baina nola teknikok ere gitarra ez diaten menperatzen, ni berdiat lasai nire etxian egon, nire ordenagailuakin, nire pluginakin, baina esateat igual arratzaldo zuetan aukela, kanta batekin. Batzuan inoa esaiatzeko, baina bai, berdiat nik uste hori, nire intimidade hori. Bai, ulertzen. Da, ideia hori horiek sortzen nahi izen momentu hortan, nundi gaztek ideia bat. Beti riff bat izetek, melodia bat izen lehikeik, letra bat izen lehikeik, zein izetek prozesu hori? Letra esik, beste izan lehike melodia bat hautzana, gitarra jotzen nahi naukela riff bat atatzezate bezatea, que guapo. Bateian ritmo hau asko gustatzezatek, eta gaina direktoako puntxasikak, honen gainean zozingo, hola. Musikatik gazte. Orduan, da, bateri ritmo gustatzezakena directamente midin idatzike ematek, o...? Nik midin iteixka Midin, azte. Gero horrebitzeixiko baterista da bi, konfrontazioak. Ze zentzura. Karretizizkot, ni bateria ez dia jotzen. Ja, midin idaztia errezak, ez? Karo. Kiston doble bombua sartu ziot, perfecto jota, eta etxika bezala doble bombua. Gero bateria gehatzek, zehostia indiak. Baina nik izate zio beti, nahi esan, toke pertsona eman, nik nahi jaten transmituek ambiente oso rollo nahi jaten kantakin. Hori ulertze bat dugu. Askotan bai, midiakin itekela boni gertatzezatek parreienar. Etzekia ze ritmo jarri o no seke, gitarran ritmoa akompainatzen juteaiz, sartizio bombua kajak eta gero kakia behatze baina. Ja, da gero olagarro bat berdek, ez? Azkenin hori dana joa alizateko. Bai. Baina, kiston erramintak. Bai, alaik.
txurka etorri da, etzen ezautzen zuen, izatei grupazo. Bai. Osea, hoxe izin da bere. Behinare bai. Zein dira? Ostia lontan pertz. Pertz, idatzi nitxoan hau ere. Idatzi nitxoan. Bai? Ustea bai. Ostia lontan ateatzei lehenengo kanta. Así que... Guapo, 3 gitarra ditu. Hindu bai, hori, hola bai. A ver, a que suena. Iron Maiden euskaraz. Vale, eta on ja, eskete ikusi daula nundi noa juteken asuntu, teori musikali badakizue, esan harmonia o harmonia funtzionala, o nolako mobideik, eo directamente dana belarriziak, en plan, riff hau gustau zitek, etxaia ze hostiak nahi nauken, baina hemen dijungo batzuk. Nik etxekit, eserra. Teoria... Nik bintzat, dana belarri ziteat, basikua menorra, maiorra, baina, keba. Nik oso basikoa. Hori, 2 urte iniskianak musika eskolan, bueno, saiatzen ninduan pixkat ikasten eta hori, baina ez solfeoik, ez ezer, beti erortze zaizose, baina dana belarriz. Bai, ez. Ez jo erabiltzen teoria musikala, musika sortzeak orduan. Vale. De hecho, igual horregatik tardatzea hau inbeste... Claro. Bai. Eta, Komposatzeko. eta soinu aldetik zibaritak zeate, o nahiko zin ma? Izango baituk. Ni geota gehiago, ahi esan. Bai? Nik uste hori... Zezentzutan. Ni esatea, gitarran mundua eskurri unean elektrika nahi izan la hostia, baina pedalana eskurri unean, dana kiston lata emateat, lokalian dagoela. Zango Bai. Saio bakoitzeko pedal bat ekartzen hasi guan. Txildo bai. Momentu baten astero pedal baten ematen. Hain beste ez, baina... Bai. Esateik... Gantza Sin más, gaina elektronika eta gustatzen zaiten ez, nire hori saltzea itizkia pedalak eta saltzeoa gustatzen zaiten. Bai. Esateik tolokok, ateazak simplifierra, Manu. Zerrek simplifierra. Modela horia, erabiltzen nahi gana, guain. Emango gitarra sonorizatzeko. Eta zerrek, azkenean ampli moduladore bat, o zerrek? Ampli bat, bai, modeladore bat, baina analogikoa. Nola nahi gustatzen zaiten pedalak eukitxia eta ikutxia eta enian nahi digitalikan, enian nahi nola egau. Pluginik? Nola egau, Helix o... Kemper da olakuk. Kemper da olakuak horiek. Ni gustatzen zait, novela horiek nazio de puta marre, hau bakarrikan, honekin bakarrik alde kontzertu bat eman. Baina kanpotik pedalak berrituk. Claro. Horren nahi hori gustatzen zaitek. Analogikoa pixat. Zema balitxo zean horrek, bera kuriosidades, lehun umate. 350. Bueno, ez teko. Berria. B-stock, toman. B-stock. Aure alaro zenean, €1 merkio. B-stock. Iba el B-stock. Mesik. Zer merrian. Vale, haudek galdera klabetako bat, eta gaina normalin entrevistan bi pertsona bate genin, hobet graziosu izatek. Ikabi zerdek, demokrazia bat ala diktadura bat. Zesango banek. Demokrazia, esango jo, no? Esaizak, esai bildurtu Alberto, esaizak, Manu gaintzek. Bi hastian benite izku elekzioak diktadoria aukeratzeko. Ez, nahiko... Demokrazia, bai. Nahiko ondo konpondu izan gaitu... No sé, idea generalak nahiz ta Manuk ekarri gehienetan, Samer Basako ki, hau... Ez, o hau bai, o... Aurreko hastian nintzitzaten, adibidez. Gitarristak Alberto da brote bateriak esan ditzaten. Itxeini digure artean da, beste berri hori... Ez dibingo lasai. Pasatzen, baina, adibidez... Bertzean nundik antziak galdera, nik nire kanta batera mateiat. Bai. Mimo asko genindakoa, kariño asko eskeni detena, eta esate badie, segun ze gauza, nik gabo lehengoiat. Ja. Marmar pixotin. A ver, bai. Zentzu hortan, hombre, baina nik uste errespeta berdaldare, bai. Bai. Zatia, leheno esan duten,
rollo ambiente ose hori errespetau, baina gauza batzuk ezin ditu galdau, kanta baten. Orduan, Bai, batzuten, zentzu hortan. hori nire ikuspuntu izetek askotan da nire taldikin alain izan diat, en plan de, nik igual imaginau jartzen hauela hemen benadi matesik eta kantu bate gertatzezik osoik. Batzuten letra eta guzti. Nik kantu hori taldi eskentzezu bati. Nabaldin baduzte hauziok. Eta segun zenbat pega jartze ziztedeken, o segun zenbat zeaz, eta bueno, iba, bale, ahaztu. Kantu hau berrize, niretzat, eta taldintzat ez. Ez, azkenin, Ne. baina bai, notatzek, Ezer txarra. ez, esan nahi, azkenin, kantu euk sortzeka momentun, ja daukek, etxea nola esan, kariño bat, zea bat daukek, Bai. kantu danakin ez daukekena, ez? Igual, danon artin taldikin indeo kantu bat beste era batea sentitze, ez hau danon artin indeo kantu hau. Kantu euk eindegenin eta bestiek, iben kantu eta aldi matexo genin, taldinaek, hor ja bai. Ja taldi gartze baldimaek, hor ja danok azkenin bakoitze bere instrumentuko zatixe bere era jazteziok, eta ja kantuk beste ikuspuntu. Baina bai, batzuten neire pasau zentzitek, kantu bat eman da, hau etzen, nola ez etzi. Nola ez. Batez lan asko eskaintzei okela. Claro, bai, eske... Bai, nahi gustatzen zara asko, igual itea tenian kanta bat, vale, asmatzeia eskeletua izango gana, eta biali. Lan asko izartu gehoa, harmonizauko nian, no seke, biali eskeletua, gustatzen zaizu erroioa, geho landuko genian gehiago, Bai. no se. Batez eba denboa faltagatik iguale, bai, Baina, bueno. Gero erabakiak hartzeko kontzertuan inguruan gauzetan beti itxeitik gure artean, osea, esan ondo, guztiz demokrazi sanua datek. Lanak ondo separaute dugu justa? Belan, bazio bat adibidez kontzertu lortzien okupatzeana, beste bat tesorerue, beste bat sare sozialetan moitzeana, eo danak bat egitetxik. Nahiko banauta. Justo esan dituken tesorero, community manager horiek, ja, Zabek, jak, pertsona bat. Bai. Tirua bat egramatek, Instagramare bai. Bai. Ez, nahiko erraz moldatzea ditu. Fiatzen ditu. Bai. Ez eta kuadrilla, esan. Hasieran community manager, sare soziala egin da bestia, etxekiat. Beraz, etza jarriz, euskara batua jarrizak hau, no seke, edozein puntilla eta atzegen dituen, edozein publikazioi, baina baina zenean nire. Haide, kiston lana hartzen, ni bintzat, esanean, eske latoso lan hau. Horre, ni, Bai. Lagain berda, bai. Sare sozialan mundu hori gustatzen zazue, o sin más? Egin berra da holako itxena izate. Informatzeko nahi gustatzen zatek, behintzat. No sé, batez musika buruz eta herramienta hona irutzen zatek. Gero ja betiko estezuak eta... Hori, dana etxarra, asko. Seguru eskaintzion energia dana gure promozioa itia nahi eskainiko baino musika eta... Eta izango litzako baino... Zezango jatu. Es lo que hay, pixkat, nahi gusta. Adibide garbila dek, gaztea maketaleiaketan eta ginduanean, azkenian ze pesadia guan, egunero, gogoratze hori, favorez botau, no seke, publikoan saria eramateko. Bai. Kasu hortan, pesau hainoan sarian asunto hori. Zenbat... informatzeko eta... Zenbaten gauzineten, hor? Nola gauzineten? Irugo, lau... Laugarren. Aurren haintzin hauek, enbata lorade. Bai. Zukena, eta irugarren. Bai. Bai, ondo, baina azkenean ez tek musika batik. Claro, hor lagun geixena. Bai. Eta, bueno, hemen ja, ez diat ez dara igual sartu nahi hola oso zea, baina bendala pare bat urte usteat egon hola nahiko polemika haundixe. Zoan tipo bat usteat seguna izena El Negro, la oso zegoan tipo. Da, tipu lehen txikoan, baina otamapikoko porcentaje gino. Eta azken gauin, bigarren txijunak adelanta hoentxia. Eta, a ber, tipu pikaute zoan, evidentemente tipu pikaute zoan, baina tipu zendezian, a ber, nahi men juna auketzea zenbate egun porcentaje honekin, da derrepente azken egunin porcentaje hori erabat aldaude, dani biharren india, eta beste bat egin dile lehen,
tipuzoa pixke... eske, claro, ez dia dezaten argita garbi hola izenoanik, baino nitxean fiauko ez dara gaztea bezalako entidade korporatio bat. Zuzile gauzak nola ditu. The Black izango gauan igual bai, no? Black izango goan, igual bai. Eta esatik mundilok tal luzau intzia behan botatzeko egunez, bai, izen lehik, zeo ze pasagoan, ez ze pasagoan, baina zeo ze pasagoan. Ze aurten, o? Ez, beste The Black honekin. The Black. Bueno, segin goiau, ze bestela ja ni modo hater jarriko nau, eta ustea dondik ez dela momentu. Composition aldetik zeo ze geixo esati nahiko zenukete, o zue guzte nahiko argila dezuela zuen funtzio? Garbi xok. Bai. Nahiko nula obio izan. Azkarro, batzutan tarra bete jo, nik uste. Ez dakit beste taldeak nola funtzionatzea baina batzutan sentsazioa da, hostia. Kanta puta hau. Ja. A ber, berez kantu batetxi zaila, ez kantu hon batetxi bai. Zena eat, zenbat eta buelta geixo mateizkoken kantu horri normala da geixo tardatzi. Bai. Bueno, gero esate ideia gonenak askotan momentuan atatzea jala, eta buelta gehi matiar ez da ona. Euskalo. Baina, teknika atalea sartu batxuk. Eta hemen ja laizte, momentu zuen, laizte gitarri eskuten hartu. Lehenengo galderi erantzuteko berez ez dago ezue, harri hartu berrik. Eta galderidek, hauke zuen teknika rutineik. Hauke zuen, entrenatzeko erabiltze zuen rutina bat. Ez? Nik ez, si eso, gitarra hartzezunean pixka berotzeko eta eskala gora bera, baina teknika rutina... Ni hasi nituan, aurre gortian, baina horietako bat, alaina horietako bat egin da eskala bat hola. H-ed horire ikasinean, baina... Aged, H-to... Zaituela, eskain desmotibantia da... Ez da goguak initean gauza bat eta lagaiteat. Nahi izateat, gitarra hartutakoan koitzi. Hori, eta horiek galderin bigarren partia, orduan gitarra bat hartze zuen eskutan ze etxezu. Zer da gere ertetzeiken. Nik improvisau asko. Bai. De hecho, kantak eta ikastia etzatek asko gustatzen. Momentuan hartzea gitarra, belarri zateatze zatekena, pan. Bai. Zateatekenean josak kanta bat. Kriston kanta gutxi zeskiat, porque zizkiat beti nire gauzak iten, lo otro, eta... Nik nire akustiko fanboy garaitikan bazizkit kanta batzuk. Do, re, mi, sol. Zea, nire egitea hartu eta ez dixeak, guain lehenoa gehiago, kanta batzik, sozial-alkoholika ratas, da ikasitenean, baina guain ez, guain nahi izateat nire musika egin. Baiten bori hortan... Bestela pedalak jarri, reverra tope jarri da gauza egin, ambientalak eta burlako gauzak bai. Deik, Under Eiza amairu, Redemption Song, esan. Bob Marleyn Redemption Song. Ez que... Etxik zego zen maiken, igual askotan jodiat. Igual zehozekin akordauko, jakizak. Akordauko, bai. Fijo. Eskolako kantak. Ontxe jotze ya Redemption Song. Horik, eske bin ikastek da, ya bizita osoa. Ostia, nik usteat nire lehenengo kantue izenu ala osoik ikisiniana, Redemption Song da oin enian joko. Ez? No, akordatzen, tio. Sol bat zauan porai, usteat, baina horrean hau. No, akordatzen. Usteat dokin asteala? No, paidas, Tio, mi menor. Joizak, dai, hartu izak gitarri eta joizak eus, hobeto geldigu aiz, ni gaino. Bai. Ik esan dek, Neu etzaiat ideaik, Baina minutu baten jartza ez da, teizek. Dai, azkenin lau akordeo kantu mitiko xek, ez? Eta... Instagrama igoko kantatzen da. Horratik horako. Ez que gaina Ander Eiza heiterrak. Heiterra alda. Ez. Grande Ander. Grasi, leheno igotzen izkian jotzen kantak akustikak da
Jasotzen izkian hor batzuk. Sin más. Hater asko zio gorako horri, ne? Kabroia ditu, haterrak ez, kabroia. Hori, bai. Baina bai, pertsegat. Eta zein dek gitarran zuen teknika favoritu, eta hemen bai nahiko nialaia gitarri hartzi eta ja zuen teknika favorito hori erakustia. Nik etzekat, baina kustaskat ire bideoak da, tapinakin zaiak gora, bale? Vale? Hori gero zitorrean tapinen testa, baina, bale. Ba, etzekat bestela teknikaik... Etzekia. Tío, la zehoz ez tegena adibidez, joder, bendi non bat, ondo joto bendi mataitze geni ez tegela, tío, jeharra hori, ez dauke gola preferentzik. Bai, etzekia, no sé. Enau jarri pentsatzen inoiz, baina... Vale. Tapinan egin. Eitzak tapina. Geo. Gero, vale. Orduan Manu zein de dire teknika favoritu, Nik bendinak daola entzutia eta bai, baina esatea, ni teknikoki nahiko baldarra nauk eta nahi asko guztua esatek, gu nola gaina dropen afinauta jotzen. Drop D jotze zu, ez da? Drop, bai. Drop D. Bai. Nahi gustatzen esatek asko kintak ez, oktabak inda. Oso berritxarrak dugu hori, Oktabak, ez dakiguna ondo jotzen gozada, Guapo, gitarra kontrolatzen ez dugun batek esan goi, ke guapo. Ja. Baina ez txorrada, Ja. Ta gaina lasai-lasaian ditu jokoiko sokak eta... tonalidadea mantentzea egirren, no? Claro. Izangoak. Bai, nahi deken re aukera uleikek eta hortik aurrea. Dizen re mayor, re menor, re naheken re. Notak ondo mantentzen batzuk, ondo zonakoik seguru. Horun nire favoritua hori, txangoiat. Vale, eta basiok zehose txaiatu zetena ikasten eta neste zuena lortu gola erabat dominatzio, geldu zaizuela horre zea hori. Ni oso txarra nauk arpegiotan. Arpegioak Joizak favorez. Hombre, claro. Biatzakin. Biatzakin, Osa, asko ataskatzez aixkitek. Tzigat. Tzigat, ze joko jaten, Osa, mitikoa zeskia jotzen. Moment. Vale, lasai. Gauzea pasaude, bale? Gauzea pasaudek. Baina, bueno, ikusten azu, enazue ikusten. Entzun bai, ez? Blokeauta, zio. Entzun bai. Vale, eske, justu mobilek jarrizik mezu bat bateripe geldiu dala. Da, enmendatzen joan, orduan, etxat hostias junauk kargadorin bile, baina, claro, kargadori aldauzo de momentun kapute indik. Orduan, a ber, beste kamarai baltza baten, ez getzau beste kamaraik. Honek... Oen zuzenian gaude? Bai, zuek martxan zagote bendik, lasai, hau nire probleme izendek zeakiko. Bai, to loko ezatik bendik eharki, bai, zuekin mobile jartzeiat, da bestintza bat kamara ona. Eta hori, kapute indik. Hala, ingo jaunaek, minutu batzuten mobile kargatzen eukikoia eta berriz jarri goiat, parkau, bale? Vale, osa, guain ez diau ikusiko... Ez, enatzu ikusiko pixkaten, horiek. Vale. Horiek, setitzeat. Lase. Bai, arpegizio iztia datxu, baino jodek, así que nahak ja barkabun goiat, ez daue segi berri. Vamos. Da, Manu, bauke gola teknika bat ikasten saiatu izena eta aztekena lortu. Pintxa harmonik. Aha, bale. Saion hau ikasten da, batzutan eta izan zatek, gitarra honekin bai, single coil badek da, gut saio itezatek. Bai. Baina etxikat hartuta, ez diat beti etxatek atatzen, eta ibal hori. Ez teknika erreza, hortziok, gaina, klaro, etxaigat, behin ja pintxa harmonikin egin sartzea izenin ikustek, claro, segun ze puntuten jartze xogen, eskuiko eskukin, segun gitarrein ze puntutan jartzeken harmoniko bat obestie atatze xok, ez? Horiek, gitarran arabera esatek. Baita, baina, gitarran arabera lekue aldatzek.
Bai. Baina ik behin pintxa harmoniket topatzeko genin gora gute maldi maiz pixkanaka harmoniko berri xatatzeko. Ja, Da hortuan... Igual, eusein harmoniko emateziak elan dana guztua. Hortuan bideo bat, tipo bat egin zian da, asko guztu zitean, guan, lokela, bai, inglesez duan, baina, bueno, jendik uste ikena zaile dekela, eta benetan zaile dekena, ez? Eta tipo jotze zian mitiko Dragon Forcen Through the Fire and Flames horren tiriririririririri, hori jotze zian, eta gero jotze zian Panteran riff bat, guala denbora zua, pintxa harmonikak aldatzen. Edo esatekela, askoz zailo hori jotzie, besti jotzi baino. Bueno. Esan. Pintxa harmonika inda vibrato hori ematzea genean, metalero hauek, ostia, hori. Seguro bakik elaiten. Igual bai, baina ez tekestaren ere... Zuek ez nazue hitzen, baina, a ber... Vibratua agar lortzeaten. Gero bate asko bariatzeik segun ze soinu daukeken. Pixka atatzen bat. Ez du baina, bueno. Ja, urrengo baten ikusi gozua. Konfiatze hau. Baina esatea, ez tek nire especialidade, ni mucho menos. Eta basiok, hau pixket haure putea, atalago de pixket jendi puteatzeo, bale? Nik gezurri ez dizuet esango. Basiok momentun bat kontzertutan, ensaiotan ebai, baina, bueno, kontzertutan presizua handixo izetek, ez? Zaudetela ja jotzen aizeate kantu bat, edo tarzea, parte bat, eta ja aizeate pentsatzen, ostia, prepara guai, ze basito horrek zati hori. Basio golako zatik. Ni bai, ni pare bat. Nik ebaseka bat. Badakizu egon jotzito gatzala, ez? Bai, ez kezdek zaila, horiek, okerrena. Errexea ditu, baina... Ni uste konfiantza falta, zoze bai. Ni joko jat. Neriare, berez, errazadek, bakarrik, de okerzut kantan, puentian hasiera. Igual, gitarra ikustia komeni dek, ez? Bai, bueno, nahi dezu emezela, eh? Zan nahi at... Gero higo aldezu, Gehiago zartzen. Bai. Bai. Xeneria de okerzut kantan, puentian hasiera, eta ziok paroi bat, eta geho sartzena baterian raidakin, hola, zeagin, eta berez erraza baino sartzia batea, eta geho mantentzia hori. Asko kostatzera, da errez txorra da, gaudek, Mierda, ez? Arrastre hori, eta, no se, gehiodek batea jotze hori, no se, entre atento egon, batea sartu berekin, no se, eta erraza da berez, baina. Beti, pentsatzen hor, ustia bai hautzeek, eta... Neria, de parte itzaltzen kantan, dala, oso menos, bueno, metalero xamarra, zango du, danak isiltza dituk da parte instrumental bat aztek. Bai. Eta ze okurriko nahi da, ni hasiko nago parte instrumentalian, bakarrik gitarra jotzen. Bakar. De gau! Zoza ditzen, ez? Aitzeko, ondo aitzeko? Bai, gutxitxo aitzeko, baino lasai, jo. Vale. Bakarrik gana honez eta sekula bestia denez jo gitarra hola zuzenean, guendikan pixkat urduri jartzenak. Ja. Batez kanta moztitu genian da, bakarrik gatzea ez. Bakarrik gelditzi beti txungu, beti. Preciso extra bat. Ja ustea da jau gala, tapinan testea, baino, lasai, ze hau astero hain hau kontatzen, lehen egenean tapinaren testa da sekaz, bale? Tapine jo, bai oez. Hau ikusinean, ostia, badaola jende bat, puta madre jotzeuna, baina zaten gena en plan de tiponen nola jotzeik, o tipanen nola jotzeik.
eta tapenik justua etxakean, orduan, emanean beste aukera bat dekela rifazo baten testa, orduan. Hirugarren aukera batek aldea, ze danak ez dituk rockeruko metaleruk, arpegio baten testare egin lehik ezue. Orduan, labur bilduz, nahi diat, eo tapin bat, eo rifardo bat, eo arpegio bat. Aukera nahi dezuena bakoitzek eta a ber, eta txat, a ber, aprobau emate jo zuen, en plan, a ber, ze mogu zetxe egin. Esango Zuen lagun kabroiei baldimai ez esango. Kabroiei du batzen. Baina, bueno. A ver, nik tapina ingo. Ai, tapina izak. Kiston txarra nago, baina... Jak egiteken tapinan testa inimertzek. A ver... Gina mai... Bai, jarri distortzio asko. Torpesión. A ver... Txone, Más o menos. Eizen da bukarako pi hori. Soka juntzate duera. Vale. Alare, en plan de, hostia, hain gora jun alda. Bueno, ondo ziok. Efektiba. Praktika. Baina, atako. Nik aprobau ematea, txata etxea, ni bai. Hori. Ez diat erabiltzen, Ja. Baina, bueno, politak, jolasteko. Bai. Nik ingo jat, arpegio bat. Arpegio bat. Emaiek momentu bat, hendik esatik eharra Alberto, ojo zutagar, esan dira. Aitzat da. Bai, aitzek, baina... Guarro, meseraz de. Dale, ni maozuat gein eta jendik ondo batxuko ik. Vale. Oh. Ja, es que, claro, tropentzikat. Ja. Eskusa ona. Es que sin diajo, claro. Tropen ezin dejo. Bai, hoxe. Arpegioa salian honi. Baina, eskerrik asko, ikustea etxeko lanak ondoin detorri zatela, bakizuela zutaren fanan augela, Hombre. hori gustau zita da gainak arpegitxo bat, ostia, beti nahi izen dira dikisi, eta garai baten neukean ondin nivelik ikisteko. Eta oin igual jarrizko atako nian, baina, txeat, hola, este arpegio erreza. Ez? Txeat, ik dakikela nola ikustek. Ni arpegio egin gertazatek behin ikasita oso nertzako bintzat mekanikoa dituko. Ja, memoria muskular horiak agenean, Bai. eskubiko eskuana, eskerreko eskua aztek, akorde betiko dituk. Amentziok, asuntua, eskubian. Bai. Bai, holako xalian hau, ni holako ikastekoa eta hori hasieran kostatzek, baina behin iatzan patroi hori mekanizatzek genean bakarrik gatatzek. Eman oso bat, buelta deunu baten, ze eharrak, arpegitxo oso eharrak. Oso politxak, bai. Oin, pare bat, galdera xeleberre bat, eta gero galdera kontrovertidotako bat, eta ja ikusto pertsonaletan sartuko bat pixken, vale? Orduan, galdera hau, ietz bat ekstra euki berko bat zenuten nunda zeatik. Ni eskarrekoa. Hemen iskinan, beste Beste bat hor. Bai. Nik beste txiki bat Eta, hartuko neaz. zeatik. Hombre, gehiago emangoek, no? Hor gitarran... Bai. Jo, gu tropen jotze julak, ez dena izango antro, Ja. eta batian txikiak inetzek izenota. Bai, ona izango ba. Bai, sin más. Bai, ondo torrikoan. Eta, oin beste galderie, eta zuek kontzierto batea zer nahiko zenukete eaman, aukera emate baldin maizuet ni. Gitarra txar bat, ampli hon bat egin, o gitarra hon bat, ampli txar bat egin. Ze aukerako zenukete. Nik garbizi bat. Ni gitarra txar bat amplion bat egin. Eta esango jaseba. Ni pentsatzeat onak itean gitarristak eta badakela feeling hori gitarrakin da pilo bat igerriko bela gitarra ona da txarren artean. Bai. Baina ni gusta esatekenaek soinua, osea, potentia izatea eta nik uste erain gehiago gala ampliak. Claro. Eta aparte nik kontzertutan nik marroi danak Alberto hilagatze zizkiot. Nik niretzako erreixa, ropakin, hola, bihatzatekin, eta gitar txarratek aguantako, ezin kantarroi bala fina, berbe. Ja. Bai, nik adiez, dudaz, nik soñogatik tirako nian, bai? Bai, Nahi, amplion bat eta gitarra txarra.
Baina gitarran komodidadiai garrantzi asko emango nitxo, Claro. no sé. Baina soinuakin gauko ninduan, Nahi soinu hona dauki. Berez, embajada ba, esate, claro. Gitarra txar bat, gitarra oso txarra baldima, zerrein, en plan, desafinatik, Claro. eski Afinazioa, sonatzei... kanta... Nei afinazioa ontatzen zera, kanta ondo. Kantaro pixkat zera eta listo. Osea, nik ez dika solo, apenas ez daga solo, gorun. Ni bai. Vale, ondozio. Bueno, nire zuen iritzi berdineko. Bai. Eta pedalak gai honak. Hori. Bai, bat esate zian, beti apelio egin ahazten dago, baina, bueno, bat metalero oso makina batek legen beltzako ekaitzek ez garmendia, ostia. Ara ez zian, beak nahi dula gitarra hona eman, eta amplixe mikrofoneako teknikuk, en plan, nik kontzertu batea gitarra hona eman goiat, ampli txarra izen dare, teknikuk mikrofonea hau da txitsa pixketa atatzi lortze baldi maik, erin danak jendik ondo entzungoik, ez, baino, hori asko matizatzen jarri diek. Zumaiko gaztetxean ez di jo, horrek. Horreztek mikrofonetan. Hombre, argi bili, are asko jota hau izango eta. Kauze bat ingo jau, ni zerbeza baten bilen itxik, ale? Eta nahiat zuek jendie pixket entretenitzi, Bison hartin gitarri hartu eta zehose jotze baldi mazua, arki ingo guan, ale? Nire igual... Ego nahi? Dijumo nago zerroza bide da, Alberto bakarrik. Karroianak esako. Entreteniko da jendianek. Nahaldi mazue intenta baiatenek bueltan etortzeako kamari jartzi martxan. A ber, behintzete azken txampan ikusi alna zuen. Ja, euniko hogeire isoziko baterixe eta... Arke. Vale. Zer jotzi dugu? Ja, ontsen hau, Nik zoze garbixa marrata egaitik oso nahi du. Vale. Zer improvisau? Bai. A ver, txengo jo. Espertengo jendia. Venga. Ni joko isika gauza da egainetik. Vale. Itxas, mate. Ez dela gure bat jotzia. Grazio, no? Kantauza bat. Zein. Derra izango den, esan ziguten, bera baino lehen, itxua bilatzen galdu zindudan zoruan. Atzetik nabene zure atzetik nabene Josita bide beltzetan
aurrera, aurrera, aurrera. Da, ez zaitut inondik ikusi, baina ebantre handi naiz zugabe ere. Arki, ez dira tan atxu, baino ondo, Bueno, txikiat ondo, baina, bueno, diu. Improvisatzen proba diago, baina... Improvisatzen hasi gaitu da... Poka hostia. Ba, venga, goazen gusto pertsonalakin, ja azkeneko ordu erditxo bat egon gaitu asko jota, vale? Emlanik kaldera desentez euskatu hendik, baina, bueno, ja amaiera semarra aiatze baituk, horretziko jau. Orduan, kaldera hau egituk nahiko errexak, vale? Baina era berin nahiko zaila egituk. Egituk kaldera batzuk, ez baldin mego uste oso argi, ez baldin mego uste inoize pentsau, kostauko zaizuena. Orduan, lehenengo galderie, oso klabie, vale? Lertxundi o laboa? Lertxundi. Lehenengue, manu de lehenengue, lertxundi izateikena. Zatik? Ni garbi, atxian... Aita oso salia izan dek, eta horren kotxean bere diskoak, eta... Bai, txekit, baldorba inizanak etzako mesik... Ez da Olimpuan, txiok. Txekit. Gaina leheno, etxekit... Esaten nian leheno, nire bi potrokin, laboa sobroa lorauta zehola. Leheno esaten nian, ja ez, Vale, ja ez hori ondo. Denborakin ikaste. Internituanean izarren hautsa txala beria letra, zainean, horrun zei. Hau broma, haino ez. Gehora antean merezibula bere ze hori. Nik... Izatek, Alberto. Sí. Ez esan, Nik enak izan, ez da baten xalia da manukin gauko, no? Lertxundi apoioa emango zio. Vale. Bakarrik eskatzeko. Txarra nik onartu errazo batela gauzeo, ezin diate asuntu bukau. Baina, gusto kontuek, eta egizan deken ez. Ire etxin geixo izen baldima, o garrantzitsu izen baldima lertxundia, da... Ixe oso hau gixek izen dila, da dila. Experimental arroioa geota gai guztua esatek da, igual guen izango nok laboan salio, baina momentuz... Hori jotarrak ingatzen nok. Ez urre matei, labaztia, sumaiku hori xogun alde. No. Estepzioa da. Oiek. Salbu espenak. Eta galdetu baldiman izuen zein den zuen talde favoritua? Ea salio, ez? Ez dian nahi erantzun berritxarrak. Baitu, nik aukidiat azkenengo urtetan edo, esaten nian nire favoritu nago, Asturiano batzuk desakato. Bai? Txika sonatzen. Sonatzik. Aurre gortin resun ustea deon nitu ala azkeneko jiri hoitien nahi ditugaz. Nik usinean. Lagadia, sauron. Ja, Lagadia. Bai. Resun honitzen, bai. Ni berritxarrak esan honik, aldeko nik esan beste zoze guaio, baina realidadea horiek. Marrenme realidadea izan berdegi. Aurre urtean Spotifyen rapedortan aurrena esaten me cago en Dios, ez du... Olatzen hau bialigo gela eta... Saiatzen hau, baina... Eti aurrena. Eta disko favoritua?
Bat, txikat. Eske, hainbeste da, Bitu, azkena nahiko berriak diskoa, Biboran saldi beltza, Bibora esotzek, Iborak sonatzezik. Osteiztarrak, saldi beltza, aurrek urtean eta da diskazoak. Eta, bueno, hola sose aktuala esateatik Euskalduna, hoxe. Ez datatik berritxarrak hirugarren diskuez, horregatik izan da, ez? Horiek. Nik esango jat, Tourstylen Glow On, azken atea diena. Vale. Diskazo de... Eharrak hori. Zenbat aldiz entzuko nian. Tourstyle esautzek? Tonatzezik bat izenak, baina ez diat inoiz. Istonak. Azkenengo zedia... azkenengo zedia gien esagutu izkianik. Gero guztia DP bat ataziela, Bai. baina bai, osea... Mitiko Roxa. Roxa ona. Bai. Nola, Horrekin gatzan, Tourstyle o Turnstyle? Ene bat zauek gaur, ez? Ene bat ziok, ez? Turnstyle. Bai. Vamos a ver, vuelta bat aloldi. Guapo. Eta kantu favoritua? Nik igual Bohemian Rhapsody. Betian ikan pentsau izan dira. Txikitan da, ez dira esan Queen, baina Queen hori asko, eta kanta hori guan ertzako, kristona. Eta guen segitzik izaten. Guain ja pixkat triauta zikat, baina... Igual sos aktualo, esan berko jo, ez? Nahi zuena. Temazo, Bohemian Rhapsody da hostia, Kristona. Ella le sarra Sultan of Swing. Oh. Dire Straits, no? Arra hori ere. Dek aspaldi tipo txikitatik entzun jaten kanta bat, eta etxiakena... Osea, erretzen, no? Aitziaten bako etxean disfrutatzen jaten kanta bat. Jotzen intentau alde ginoiz. Bai. Jotze gore arra, Baina... Bai. Baina solo tatajun gabe, en plan, akorde aukerak eta nola itiken tan, taran, tan, hori nik izton guapo ziok jotzeko. Bai. De hecho, gauza bat, bai, hola, igual gehi akustikak edo, baina hartzekela eta txan. Bai. Bastante jotzek, Bai. Nik aldago gehiat. Aldeitzak. Eskageitan en cicatrizes. Eta azkeneko diskoa ere alko nik esan zen, diskoko balderan. Kristona irutzezatek. Eskakitanen fana iz, orduan, atia. Azkenengo diskoa, bestia, nahi eskata, ez dira, denoko sosalia baina, azkenengo elektroniko zeago hori, pilo bat. Horre honuan, eta hau beste gai baten sartzi pixke da, horre hondek, ez? Giro bat, igual, 2010etik aurrea egon ditugen euskal talde eska popero esetatik batea beste zehozerta egon giro hori, eskakeitanek intzian, eta ETS-eke, bai, ETS-en azkeneko diskoa hitzek, eta hori beste mogi da, bai, hori beste zehozer. Bai. Danetizeka, reggaetoia... Hori Bai, danetik. Bai. Kuriosidade bezala. Lehenguan, justo kasualia biok lagun batekin hitzeiten nian eba iguala. Oain Zumaian egon dek, oain arteko talde Zumaiar danan esposizio bat. Eta lagun batek esatezin, oaingo panoramak edo etxitxola inbeste molatzen, oain dala 10 urtekoa. Behai gustatzezako gela gehiago, oi, punk, estena hori. Zumaia bertan bai, esan dekena, Euskal Herri mailan bai, eta Zumaian bertan eguk igarri dira, no? Lehen oain dala 10 urte talde gehienak ituan, punkoi... Rollo hori. Eta oain variedade gehiago ziok, eta... 2010 arte ikustituan taldeanak, osea, ondo ziok epoka hori punkana da kiston importante izan da. Ni talde punki goten ibilina. Dana punkiak, no? Bueno, batemarrek eta zitxone, bai. Baina, geixen bat... Guaina beratzoek eta neskan presentzia estena nasako igodek, Zumaian bertan pilo bat agustu ematik. Ez, taldiak jotze, osea, ez dira neskak jotze, osea, musikariak ez diala bakarrikan neska gehi daudela presentzian aldetikan, ezin dira esan. Zean bai, publikoan bai, ikuste dituan argazkiak da mutiak denak, eta guain, baridadia gehiago zio. Hori, guatzuten komentau izan diau, rezuekin lotute bat, ez? Rezun neskak bazaude, baina, normalin pogun gilipoia zana etxen beti mutilik. Eixek, kontzertu pixketola musika agresibo kue, badibidez, punkoi garai hori da zea.
oso maskulinizaute zoan kontzertu edo estilo musikal bat uan eta tek. Hori, izan ondo ziok, baina beste estilo gexo egotie eta jendie irikixo egotie eta orokorrin, igual neskak ez eukitzie bildur hori o presixo hori, kiton matxiruloko argileon gola alkarri biostia bat. Ja igertzea gaztala ere mugarrotzua doientzako. Sumaiko gaztetxea jun kontzertu dut da, lasai lehenengo filan egon, ez da, leheno, leheno. Leheno. Bueno, egin goiat. Nahi diatoin Dream Team bat. Dream Team bat egin esan nahi diatenaek, zuek alineazio bat ekie, batzuk bere buru barnez hartzei be, hasi hori egin lehik uste. Eta bueno, beste era batea esateko, azkenin hau galdera badek zuen bajista guztokona, baterista guztokona, kantante guztokona, galdetzeko beste era badek, ez? Dream Team bat. Vale, nik... Así. Harri gainan, baterian nolak Duplantier, oirakoa. Mario Makina. Duplantier. Jarriko nian... Bi gitarra jarriko nizkian Tutxe Amoreko bilak, Tutxe Amore ezautzen? Ez ezautzen. Kaliforniako haituko la. Guandara, aurre urtean atabalen josien, kristono nahituk. Lo hardcore, baino gitarra garri bixa marrakin, eta asko guztu esatek bi gitarrak nola harmonizatzean, nola kompenetratzean. Horren bilak pak bezala ikuseta, bilak jarriko nituen. Bajista... Zen... Txori. Komenta xo despektibo bat enbernian bajista datik, baina, bueno, isildu gona. Ez que nahi gabeen indiat, ez? Beste bilak esan dizkiat, kiston pentsau da, bajista... Bajista itxistiako nahi du. Zin, txikit. Gero esango ya, bajista Alberto esatik inbitartean. Eta kantante Olaia entxertu jarri honean. Nik oso txarra nauk izenak eta aukeratzen, no sé. Nik nahi diat ikusi, barkau, nahi diat ikusi Olaia entziarte atzin Mario Duplantier baterixi jotzen edela kantatzi, en plan... Etxaiazte imaginau diat horra gollirazo, zea bat. Ez, baina esango zutxon, emai ez doble bumboa lasai, pleuran ni metala inda nago eta ondo ditet gaina, listo. Bajua bat esaten, nik pentsa, Nik bateria maiz hartuko nian, metal estiloko bat, ointxe bertan etzekiat. Mitiko... Tzekiat, When She Sleeps, da jende honen estilokon bat, igual. Eta gero, gitarristak, eske... Gehien gustatera eskitekenak berez gertuko haituk, Badibidez, espalakeko inaut bat, badibidez. No sé, igual ikusi atelako direktuan, da ze kartzeiken, no sé, gehiago fijatzea izelako, igual. Baina inaut bat sartuko nian... Eta etzikiat. Kantante? Kantante... Ni bajista pentsau diat, Lorene Kane, belakoa. Makina. Bai. Eston aktitudia gaina, direktuan da. Horrekon ondarroan ikusi nizkian da. Bai. Guapo. Eta hotza etzikiat, nik zein sartu? Itzikiaz izan, tio. Zerakoa, Turnstailekoa? Turnstailekoa sartu behar. eske... Eniak jakingo esaten... No sé. Nau jarri pentsatzen inoiz. Nik? Ez esan. Nire taldeko txori. Ez txikik esan. Izen ez dira esauten. Normalaek bajistak ez ezautzien hori ulertzea, gitarrista bezala, importaz. Txio, konparazio. Lausoka osei, favorez. Horiek. Garrizak gitarran, Ez dekele. Hasi teiken. Aparte ez ditukela hitzen, no? Tipo... Venga, broma. Nik uste... Esan. Bajoa jotakoa nauk eta disfrutautakoa, Así que... Nik hau dana bromatan esateat. Gero, de hecho, oina akademisen lani nahi nahuela, gitarra klase geixo matetxeat, baina aurten nahi nahu bajo jotzen asko, da instrumentu eharrek. Gitarri nasoiat, baina instrumentu eharrek. Bai, segun ze generotan, bajoagaek, hostia.
Baina bajistak ja, hoxe da beste problema. Bueno, igual digor lago jau. Ikusteko falta zaizuen kontzertu bat. Gojira, baitu. Nik Tourstyle esango jat. Direktazo, bideotan eta ikusteken agati behintzat. Uixe esango jat, bai. Bueno, eska asko, Gojira ikusi nian rezu, bi aldiz ikusi dat rezun. Eta lehen baldiz ikusi nian etxean igual ez. Hauek. Ba. Itxean ez hautzen. Pasaiat, baina lanazau da, tio. Lanazau, ezin dia librau. Ni txekit, Nahi launeo asistek, tio. Tartimen azte jo itzetxean, en plan de, Gojira, joan, eta puta iziztuan. Hildu. Esateik tolokok, Manu, Gojira, etorri hai. Ja, eska basek izan, ida horreko nidatzen ditxo, ni Gojira ziaga, bai bezi, nik ja sarrera erusiat, nita beste hiru lagunak. Seguru nahi, ja. Santelmoak egertu zagak eta... Vale, eta zeinekin nahiko zenuete kartela konpartiu. Plan, kartela konpartiu da horrek esan nahi diken dana, ez? Adibidez, BH-ekin afaldu, ezagutu pixket pertsonalki dela, ez? Eta ero BH-en telonero jo, o BH-ek zuen telonero. Ja? Duena edo ez duen. Batzekit. No se, nik hainbeste jarraitu diat lehen osan diaten desakato, bai entrevista aldetik eta guztua joko niamegin egia esan. Eskain hainbeste urte behai jarraitzen eta hori. Ja. Nik etxegit afaldure ingo nia, baina zutagar egin mai inguruan egotia, la hostia esan berrek. Zate, ja. Egon ninduan hola. Bera. Genian afalduko. Esate, ja, tua. Nire alago nitu. Eta gitarra bat atea, behiekin, no? Gitarra pixa. Batzaia, nik hori, en plan... Oso humillanti izango gori oso jentzat, haxen aurrin gitarri jotzen hastia. Ez diat uste, ez esango juekenik ez, baina ni kiston lotzima, osean. Haxen aurrin jo berra eukitzi. Ez que ire idoluak ez, gorro saber. Ni oso fana nauk. Eix izan ja idolo kontu hori igual pixka ja superatu zoa ja, nire otamago urtein. Ezin diat fanboy bat izaten segi otabikin bezala ez, baina bai, ni gitarri jotzen azteo arrazoi principala zutar da espezifikoki goro zabel izen. Nik ustenean tipu zuzenin jotzen da, zeit etxik. Eta gaur egun 10 urte berandu ikusteatenin tipu jotzen oindik, eta eske tiponek iston ondo jotzeik, tio, eta hauke hau Euskal Herrixen, Euskal Herrixen jendea asko zioke, baina gorozabel dek tipoa, ez bere berrotan mapiko urte egin da, ondien nola jotzeiken, nek iston, handen barri. Nik problema eskat kintak gitarra bitu jotzeko, eta beste ikuste gauza egiten. Kintak sexta septima eta nahi duna. Zate, invitabiok, zera, gitarrezketa? Hori, fibra sensible bat ikutuek, Ez dik erantzuten. Intentau diat, kontaktu bidali eta zea, eta ez diat erantzunik jaso. Eta aurreko urteko Durango gauzagan petxena, porkulu hartze, esan ningo zoat. Itxea, erosin izkoan parea gauzeta, nik... Erosita geho, bazpare hori. Eta nik hau, podcasta zauatzea, eta idatzi e-mail bat eta txakia ze, eta tipu esku garbizik. Idatzi e-mail eta ez gaitu berriz ikusiko eta jodio, maiz. Baina, nik errespetatzea bat, danak ez nahi izan. Baina, normalaek, esan nahiat. Nik nahiko nian, evidentemente, niretzat izango ban, ez niretza bakarri, baizik, eta ni usteat movida hau segitze ben antzate oso interesanti izango bala Aitor Gorosabel etortzi, ez? Aurreko aztin, Mikel Anestesia etorri gau bezala, ni flipatzen natxoan tipu bai itzezan zialai. Baina mendikan kiston jende hona pasak, ez? Bai. Bueno, izen handikoa nahi esan. Bai. Baina, Gorosabel lortu uztiaten gauze bat, eta ja, erintxik berriz insistitzea, zena nik intentau diat, ez dia lortu, horlako jau.
Horka hor bizukin intenta unean, Durangoko azokako estrategi huela ebilenean. Diskoa deloz, eta, nik podcasta zoa, eta, bueno, tutoriala genditxea, etxea, ze? Eta tipu justu berretxarrak laga eta zoan garai hori. Eta tipu zantzian, baina are arpeire zantzian, esan, ez zait interesatzen, no seke, eta, bueno, setitzen dut, eta are arpeire zantzian, blandegi, ez. Oin diskoa eta egen horrekin da, Instagramen idatzen ditxoa, baina ez digit letu. Bueno, esatea, ditu gauze batzuk esan diatena, jo gino obligauta. Bialdu nitxon, diskoa o kantan bato bialdu nitxon. Zuena. Bisto. Esateik toloko Xabi Bastidai idatzi jok, teo, infravalorauta eta hortan arrazoi ema baiat, Xabi Bastidak oso ondo jotzei da, klaro, azkenin gorosagaren albuntzio da, jende asko este konstiente, baina oso ondo jotzei Xabi Bastida. Eta oso gertuko ikustezako. Bai. Nik askotan ikusi zio kalian neronduan, zoze hartzen da, tipo, bueno, obviamente normale du. Bai, claro. Aitorre bai, seguro. Bai, claro. Azkenean gudek ez, pixkete prisma hortatik ikustetxe haula, euskal musikin leyenda, betzela, eta baina gero jende normala, txuk, evidente. Que conste toloko lau, bisekin bitau nitxean, nia ezuan izen Aitor bakar, izenuan Aitor eta Xabi jarri nian nik nire emailien, baina, bueno, horke hauan. Bazena aurreaz ez dela neharra zioen, hau. Lortukoek. Nor berpiztu zenukete, eta berpiztu, zulotik ata, zuentzat kontzertu bat jokoik, eta berrizatzea zoan lekun utzi berko. Ez zuek, ez teuzte zuek ata eta botako, baina, bueno, zateko erabaek. Berriro hilingo ara, gurekin jota gero. Eski, hori bai, dek zulotik atako zuek kontzertu bat emango izuen eta berriz bere zuloa bueltaukak. Ez tek eldiuko. Zue publikun horiek. Bueno, guain pelota pixa egiteko Mikel Laboa, igual. Betian ikasko guzta bizantzei Laboa. Plazer bat izango den behin ikusten. Laboa esaten dakitxo da, izela pela, ez? Esaten bezala. No sé. Zea, Freddie Mercury bat. Freddie Mercury bat. Pentsadia, mitiko. Lehen osan de, baina... Kuriosidade zela, hemen errepikau dituken post izenak, da eske euneko 85 postos esan ditxik. Kurt Cobain, bai. Freddy, bai. Michael Jackson. Michael Jackson Steve hainbeste esan, baino, bale, onartu goiat. Beste juk, Dimebag Darrell Panterakua, eta Jimi Hendrix. Horrein, ose, gexena errepikau ditugena, ose izen ditu. Jimi Hendrix, bai, ondo, marko ban. Guap, Jimi Hendrix bat. Kontzertu gazi aurretik alkola barra sustantziak, ahorrutziko jat, bai oez? O segun? Nix, Piskat, bale? Hori gustau zit, piskat. Ni esautzen hau, bainazten aukela, ez, agar. Nik ez, osea, bai, hartzizkiat, baina jazta, osea, ikuste gana hau, ura. Bai, eta hartzekena ez de kontzertua batik. Osea, aurreko zea, eta ez de kontzertua zekat, eta kaina batzuk hartuko isiat, kontzerturako. Kaina batzuk hartzetxeat egun izi, azte ukaratan, da kontzertu tokatzeko bat tokatzek. Bai. Goni flipatia jendeak sematera, teun kontzertua mertan bai. Jendeak katxiak bukau eta xikela. Kontzertua ematen duen bitartean. Ikuslie o ematen da ona? Ni ez, jendeak ikusi izan zio, kontzertua ematen da, bi aldizo zerrozak eskauta. Ni, bueno, karo, gu kontzertu motzak ematizko bandik, baina, si, apenas ez terik gutzen. Jendeak asko, bai. Nitxo fijau. Ez, galdera zipizke beti ikustiek ez, ikuspegi hori rokan mundun eta musikun mundun, hori ez. Otro basi rock and roll esatean hori, eta bueno, askotan gero ez da lain beste. Galderi zio, hortik zio, batzuk esan ditzen dira, ni bai,
nik esate izan, ni normalin kaina batzu hartute izotzen hau, eta de hecho, estena xun nahonine, kaina bat o bi, igual, batetxeat, segun bat, segun momentu, segun tal. De hecho, aire librin dituen kontzertutan pitilue lasai erratzeanik, baina lasai, baina barrun ezin. Baoitzek bere zehaz hauskek. Barruan... Bueno, barrune Aztetxetan bai, no? Barrune segun un erretagun, horrutziko jau. Claro, bai. Ja etziste galdera asko falta. Lau galdera falta ziztek, vale? Orduan, lehelo galderiek hauetatik. Hauk uste ametxetago gitarra bat nahiko zenuketena, baina ekonomikoki ezin deustena permitiu, zen normalin problemi hori zen. Ni aurreko urtean resun ikusi nitxon, nola guan, frantzesa ituk. Este nahi printxe balian, Jose. Rise of the North Star. Ez. No, tipoa flakoa, melodikoak oso poltsa bat, estan sakitezik. Batzekit, esango idaztela. Horko gitarrista ikusi nitxon Fender, betu inian zeinuan da, Fender Super Jazz Master, o Jazz Master no seke Made in Japan, urdin turkesa bat ola, kolor metaliko urdin turkesa kriston politxa. Eta saionok aurkitzen da, etxiok, deskatalogauta, eta etxiok aukere gerozteko, arrun hori. Bai, Alberto? Zango jasiko. Enau bate friki hola modelo eta zeskiate la bestia, baina hau erosin hauek LTD, txia ikusteko, EC berranda horreta masei. Eta nien itxan berez, modelo bat gora godekela, o bi modelo gorako. Edek, mate, kolor mate iguala, baina kanpoan doraua bezala. Anitxan horren bila, baina karo, ikusi nian presioa eta milatik gora guan, 2000 arte bilikoan. Eta, bueno, guzta okiko nian hori, egia esan. Dauzke zuenakin Landmarks izen lehikeik, izatek Andereizak. Landmarks, horiek. Makina Andereiza. Eta ja, gitarrak aipau ditxe haula. Baki uste la resistencia o galderi ez. Principala. Bai. Vale, nik etxeat hori, baina basikamente kopia intzot, baina ekarriat gitarrizketan mundure. Orduan nina jakin, momentu hontan zenbat gitarra hori usten, gitarra dituken, eta zenbat iru pauzen dut. Gitarra bakoitza. Vale. Nik dakat bat Alberto Nantzekoa, erakutxe, LTD, SPLT egize. Neria brillantio, ez tek mate. Hori pagaunean, usteat, 480 fundakin da gana. Fundakin da gana. Bostegun, hau beste bostegun, berriadek, Jazz Master bat. Eharra hori gitarria. Eharra. Zerdek Fender Mexikanidek, ala Squire'a? Squire. J. Mastis. Bai, estetika bat ikan erosin bai, eta Jazz Masterran barruan informo nituen soinuak eta pastillak eta bar, hau izan nuan gehien guztatxe egitena, urrun, eta gauzika eta akustika hori, arrebakin bat erosin jana, €1 erdizka, 50. 1000 eta 50, zengo gai, perdón. Vale? Alberto? Nik sekat mitiko Stratocaster ditu. Stratocaster, hasian azteken kombo gotako bat. Vale. Kustarla. Mitiko Academy o hautako bat. Tenson dek marka. Tenson. Correcto. Igual unikoa da, Gero seka, horrek balioko zizkima €1, bere kombo. Bai. Ampli, funda... Hori 50 lako jau. Gero, eski amentzezka danak. Guantxe karrengak. Garritzak. Bateriz ondo alnihu. Eutziko zio. Gero sekat, Les Paul... Eski markatxek, Langley Good. Puta txau bat. Igual marka... Tanglewood ustea gela. Tanglewood. Baina... Hau erregalautakoek. Hake hau zen bat? Eta gero, nik erosiaten gitarra bakarra praktikamente hauek LTD hori. €2 pagoniskiala. Bai. Sondo ziga, gaina push-pull dituk, single coilen bihurtzeituk,
Gitarra bat euki berbaek, hoxe. Bai. Hoxe, okera gonea. Ni sinceramente estetika batik erosinean. Baina... Hori, ikasi da pixka eta... punk oi talde hortan jotzegoan garai hortan erosioan. Ez. Beranduokuek. Ez. Que oso... Bika baina pixka leheno. Bika de sortu baina pixka leheno. Es que oso mitiku edek... Ez? Les Paul gitarra hoxek estilo hortan. Korrea bebeian, Horiek. Vale, oin nahi txiat, bost gitarrista internazionalki gustatzen zaizkizuenak, eta beste bost Euskal Herri mailan. Bakoitzak 10 esan betxik, bost eta bost. asko ditu, Asko ditu, basaiat. A ver. Nik internazionalak lehen esan dizkaten tutxe amore, baina parejan etortzitu garen ja bi fuera. Zeakoa, Morelo, usta esateko bai. Gio, Rabea Masat, youtuberra, Gautzeiat, bai. makina. Gizton honak, pila usta esatek, baina danetik itik. Ta... Zangoiat... eske, txekit. Enago la gitar giro esatean, enago... Beitu, zera zangoiat, Tim Henson. Tim Henson. Enau, osea, polifia... Enau, kotxean da ez da etxe, baina jarri lagoian da polifia ikusi, bideoklipa da flipa betiet. Gustaz jateko, ola ikusteko. Oso loko jotzea. Eta, osea, ditu nik uste pioneruak bai, olea da berri batenak, eta, bueno. A ber, nik eskitzeskiat asko, baina... Beitu, sekat, aita batik eta asko txupa da Scorpions. Vale. Eta ikusi xia zuzenean eta hola, dek gauza flipa unian, lehen otako kontzertua ikustekela hola ondia eta zea, eta nik bi gitarrista bek sartu behixiat. Internacional Red Hot Chili Pepperseko ere sartuko eat, ikik sartuko ez? Jante. Ez, frustrante. Boixe sartuko eat. No sé. Egia, Turnsteinlegoa, Turnstilegoa. Errez ustat izateat. Sartu berko, ja, no? Ez tek bereziki igual... Punka, Tu osua bekela eta hola. Bueno, sartu ingo zio, jak epau dian. Eta... Txegiat. Nik esan, Euskaldunak, internazionalak esan dizkatenak famoso baituk danakola. Bueno, ezik tutxamoreko bi hauek. Bai. Euskaldunak gehiago fijago nago, gehiago fijago izan nago, o gehien gustatzen eskiten gitarristak dira musiko onak dialako. Ez, o kompositore bezala, hau da, ez virtuosismo hortan naiz, ez dit askoik esaten. Orduan, nik Josu Ximun erreferente txaldakat, gitarrista bezala ikuste badeu, bea, pila gustatzen zait. Oso makinas. Gorka Ruizure estilo berdinekoa, beste garai bateko, beste musika bat, baino estilo igualekoa dia niretzako. Musika iteue. Eta letrake bai, kasu honetan. Bai. Pila gustatzen zaite bai, ez dakit noizen hau, baina eskagitaneko... Borja. Eskagitanekoa... Ez dakit noizen hau. Borja abizenetzak. Baina... Bagit, hola Salvadorreiro bere diskotan arregluak eta begit eitula. Pascal, aldek. Galetxea ze. Pasto bat, hola... Ez, nik iguala batik ainako, eskagitanekoa. Vale. Ez dik iguala? Uste gadolatze... Enatxio seguru neure, seguru. Arregluak eta eskagiten azken diskoan da, olatzen diskotan da pilo uste zeskitek nola da ben. Ta txekit, eske bi gehiago. Txekit. Ni sartuko isia batzuk. Einaut sartuko nian? Einaut, niko bai. Baina espalagen gamizak, nintxok. Energia, tio, direktuan... Josu Ximun da Gorka Urbizu ginen ados. Horiak. Zuta garreko ere sartu berko jau, ez? Eskerrik asko. De hecho, Mik Paerrek esateik Mintegiaga Gorosabel. Hau Mintegiaga igual ez tibes autuko. Zautu zeu Borja Mintegiaga? Ni bai. Bai, a ver, de teknikoki... Beste mundua. Lanpreako... Lanprea, bai. Kristo, no? Baina... Hori, loko oso. Etxeaz,
Asko zaten. Ez tek musika agradablea. Nere pixukia izan nuen Bilbon, eukibanik hemen gorka, txakartegi. Bai. Estilo hortako musika da jotzik, eta holakoak eta erakuste zizkitzan. Berekin biziz izan dituen Bilbon da makina. Eta holako zea flipau iteat, baina... Ja, ez dik esaten. Hori, normala, Bakoitze bere guztu. Bai. Eta bat geixo aipatu zenukete. Baina azkeneo galderekin. Beitu, nik bai, Kenzazpiko gitarrista. Arregluak oso gusto handiak egin da, eta usteet gaina komposa bitezula gainautekin batea. Así que merito pixka da daka. Bai. Manu! Ere Manuel. Ez behitu, nik bat esango jat, Fridays Crewko gitarra guana eta Kenny Foxen jotze ikena. Bai, laune ya, tío. Hori izenatzi zitortzie, Josu, tío. Erra launa. Bai, Josu, bai. Dek Fridaysien ezagutu nian behintzat, eta fijatze itzan da esate bombake guapo. Oso ondo jotzei. Hau, dato ezela, horrek legen beltzako batzuk imatea, intziagean metalikan bertzio kontzertu bat askoekin, eta solo danak beha jostitxean, joi. Egurre. Kabroi, gaina guen ageitu prepatzen Fridays Crew onzea bat, bersio bat, txantel motako. Eta justo gubilo gitarra, eta zaina, nik solo batzu joko izkat, ilusio beteziak. Erra marroia. Zenauka pasa, jotzen. Batez azkenengo disko nostiatu ala, sartu ala hau. Eta, guapo. Bueno, azkeneo galderi gein, eta beste pare gauzekin hortxe utziko jau. Oinarte zuen guztu gaitzen egon batzuk, nik oin esango aldiman izueke, Euskal Herri mailan edo mundu mailan nahi dezuen bezala, taldeo artista bat, eta bere diskografio zue ezabatu aldezuela, zein aukeratu gozenuket. Zein nuntziok zuen amorrue, nuntziok zuen antiguztue. Ze odiatze uste? Euskal Herrikoa? Ez, orokorrin. Nahi usten, bai internazionalki edo Euskal Herri mailan aukera aldezuela zehose. Zose gorrotatze jauna. Bai, eta artista hori eta bere diskografio zue ezabatu ingo zenukete. Ez pertsonie, pertsonie akau ez dia guengo. Baina bere musika ibilbidie eten bai. Tirria zenrek, zeinek emateikola. Tirria. Zegat. Hori nik paer oraingoz. Oraingoz ez diaula akauko pertsonie. Igual... Betagarrikoan, nola, talde berri bat zigatek. Modus operandi. Hori, ez? Hori. Gitarristak nahi irakutritxan, para, tío. Abrestik ikusten bideo. Vale, Saustarran. Saustarran. Inbita bengo, ja, nahi hueltzitek, ni danantza osago bat. Ta nik tope, Ondo jotzik. Osa, txekit, beinazita betagarrekin. Gelditu bai, ez? Ez, txekit. Bai, txekit. Zerreketoiko bat, eliminauko jara. Ez que betagarrikoa voltatzea ditu da, eta txekit kanta gora gure bihotzak. Gaina radio honetan jarri ziren bestia, esanean, sin más. Bat esatetik, Alberto guztiai. Rocky ondan ausartuko, eta reketoira, eta tirakoiat, orkon bat. Orkon bat, igualdik, zein, Osuna. Bat gutxio hobe, esategi, ez? Bat gutxio baldima, ja, irabazite jau. Rock asko zio, baina, reketoira, hori alaik. Earki, guztoan altzea eta? Bai. Neure bai. Ondonde, parre batzu inditxi hau, eta bueno, hori earki ziok. Ez da, eskertzek, no se, gu eselago talde bat, no se, aukera ematia, eta... Nik zue gabe... Ilusio entxuk, Bai. Bueno, posten hau. Zue gabe netzat etziok movida goitek, izan nahiat... Nik ikusteaten talde gazte bat zehose berrixea atatze hori nozea, bueno, ez di. Nik etza bat eskaparatea hundi bat, gazteak eukileken
irismen hori, osea, baina, bueno, jende pixketek segitzen atxik, eta behintzete jende berri batea iristi lortu baldin mazue gaur, eta nik lortu diatenaek beste ordu terdiko txapada bat eman alizatie nire jarraitzaili, erabate alde batet izateko, ondo ziok, ez? Netzate benetan eskertzeko edek beti, zueke konbidapena onartzie, baseiat ez dira ordu honak, baseiat ez dala komodue dana ordenadora bidez etxeko prozesu hori dana etxie, eta nik benetan eskertzei zuet gaur. Dana, eta, hoxe. Eskerrik asko. Gauza txikia tengo ya amaitzeko, gizu ze tokatzean, ez? Por cierto, Potrosorrik esateik diskazo, super enganchetan neuen dala pare bat astetik, así que hau ezu tipo bat, hau ez da Gernikako dala tipo hau ezu tipo bat, entzun zaituztena, eta guztua da hona zuen EP/disko. Eskerrik asko. Eta hartu gitarrak, eta eman zehozei. Egin la kortza. Sigo iba, Alberto. Beak jo bertiko. Ez, zue jo zeuenera eta ni akopla bengo nauk. Vale. Josa, gena. Venga. Eskerrik asko Aztiak, eskerrik asko Bikabi. Beste bat arte. Niri